dantza komunitatea osatzen duten langileekin batera kalera atera gara. Gaurko greba egun hau eta ireki den mobilizazio dinamika arduraz jokatzeko modua da eta erantzunkizun ariketa bada. Herri honetan erantzunkizunez jokatzen ari diren bakarrak langileak direlako. Langileek beraien protesten bidez bilatzen dutena da ikastetxeetara buelta hori modu ziurrean eman dadila. Eta horretarako baliabideak eskatzen ditugu. Baliabideak pertsonen idagokionez. Kontratazio berriak behar beharrezkoak dira, ratioak murriztea behar beharrezkoa da. Bai irakasleetan, bai heziketa bereziko langileak, baitare jantokiak, garbitzaileak edo tabarraioko langile gehiago beharrezkoak dira. Eta era berean ere, espazioen antolaketan idagokionez, berandu gabiltza bestelako antolaketa bat egin ahal izateko. Egoera honek bere horretan jarraitzen balen badu, dinamika honekin, mobilizazio dinamika honek jarraituko du, langileek bermatu nahi dutelako ikastetxeetan modu seguruan egon daitezela gure aurrak.